Street Artaren Pointebu Festivalaren astapenaren bezperan, orain arte parte hartu duten artisten erakusketa erakutsiko dizuegu. Arratsaldeon ikusentzuleok eta Iparraldeko Orkestraren denboraldi berria aurkeztu da, aurten aurrendako eta gazteendako programazio berezia prestatu dute. Xehetasun guztiak jarraian. Musika eta dantza artean nola ez aurkeztu da Iparraldeko Orkestraren denboraldi berria. Hurrengo hilabeteetan 28 geldialdi egingo dituzte Ipar Euskal Herri guztiaren inguruan. Orkestra sinfonikoa egonda kostaldean. Azken urteetan hasi zen pixka bat sartzen barnekaldean, eta aurten lehenaldia da gure lehengo 10 lujalde desberdinetan Euskal Elkargoa sortu gabe 10 lujalde ziren, 10 elkargo tipi, 10etan zabaltzen dela. Egan nahi du, Siberotik, Baxena Barrerat, Lapurdiko hegoalderaino. Beraz, saiatu gira pixka bat Euskal Herriaren barnera sartzea. Zinez gogo handi bada gure partez hori ere. Helburu hori da lehenengo unetik lortu nahi dute. Lehen 3 egunetan zehar, 3 leku desberdinetan Euskal Herriko musikari egingo dioten omenaldiarekin. Hau eginen da simbolikoki lehengo 3 lujaldetan, lujalde historikoetan, bat Lapurdin Baionan, lehen idekitzea, Baionako Santa Kurutze elizan, 2. Maulen, Siberoko lujaldean, eta 3. Izpuran, hau da Donibane Garaziko ateetan, Baxena Barren. Euskal Herriko konpositoreak programatu ditugu, eta atzoko konpositoreak eta konpositore garaikideak. Ni biziki konten naiz Euskal Herriko programa bat proposatzea publikoari, zentakure kultura da. Bidart, Senpere, Baigorri, Sara, guztiak orkestraren geldialdi izango dira. Aurten gainera bertako gazte eta aurrak hurbiltzea nahi dute. Horregatik musikak joan behar du jendenganat, eta horrengatik gira hurbiltzen lurralde guzietarat. Horrengatik ere lan berezi bat, mediazio lan bat ere maiten dugu, kontzertu bat baino lehenago eskolekin, eta horrengatik ere kitorik edo doainik da kontzertu sartzea aurrentzat, gazteentzat, nerabeentzat, 22 urte arte uzten dugu doainik. Baina noski horrekin ez da nahiko izaten, horregatik bereziki aurrei bideratutako ekitaldiak antolatu dituzte. Horietako bat azaroren 13 eta 14 izango da, Angelun. Printze txikia gauza berezi bada, konpositore garaikide batek idatzi duena, hastapenean biolina eta pianoaren zat idatzia izan zen, eta gero zabaldu zuen orkestra sinfoniko batentzat. Eta plazera handia da, zenta aurrentzat zerbait programatzea ere, gogoak ginuen zerbait keinu txiki bat egitea, zenta gehienak erakasleak gira, beraz aurrekin ari gira lanean ere hainitz. Iparraldeko Orkestraren barruan 61 musikari daude Euskal Herri guztitik etortzen direnak. Baina pausu bat gehiago eman dute eta urtengo denboraldian nazioarteko kolaboratzaileak ere izango dituzte. Gomitatu dugu, Quebeketik heldu den chef handi bat, Jean-François Rivet deitzen dena, eta hunek egiten dauku ohorea unat etortzea. Eta beste konzertu desberdinetan ere, badugu London Sinfonirentzat etortzen den Christophe Mangu, beste chefa bat, eta gero badugu Andere bat ere etortzen dena Paristik gure musikarien zuzentzeko. Kulturan beste alor askotan bezala aurreko urtea biziki zaila izan zen, baina horregatik aurten musikariek taularen gainera igotzeko inoiz baino gogo gehiago dituzte. Biziki konten gira berriz denak elgarrekin jotzea eta publikoarekin harremanetan sartzea berriz. Eta, urduri ez, plazera baizik. Osasun sektoreko enpresa berrientzat mugaz gaindiko gune bat inauguratu dute Biarritzeko Agilera klinikan.
Ginko biloba du izenaguneak eta 10 enpresa berrientzat lekua dute. Oraingoz 6 daude, gehien bat informatikaren bidez, big daten bidez, prozedurak arintzen dituzten enpresak dira. Besteren artean 3 bulego coworking gela eta bilkura gela. Gunearen abantaila da sortzen dutenarekin klinikan bertan probak egin ditzaketela. Kirurgia molde berriak, protesiak neurrira, diagnostikoen epeak laburtzeko sistemak edo profesionalaren eta pazientearen arteko harremana erraztekoak. Alde batetik, paziente eta medikuaren arteko erlazioa hobetzea, beste alde batetik, paperen alde digitalizazioa egiten baldin badugu, papera desagertu egingo da, ordu pazienteren baldin badator zerbait gertatu zaiolako eta aurkitu behar dugu bere konsentimentu adibidez, ez dakit zenbat kutxetan almazen batean, horretan zoratuko zara, orduan badauka abantail nahiko interesgarriak bizitza errezagoa egiteko. Ildo beretik hitz egin dute Nafarroako Unibertsitate Klinikatik. Un campo que es el de los datos. O sea, los hospitales del futuro van a ser organizaciones sobre todo de datos, ya lo son. Etorkizuneko ospitaleak datuen erakundeak izanen dira, historia klinikoetan datuak ditugu eta esfortzu txikiarekin datu guztiak ordenatzea, inteligentzia artifiziala eta bar, izanen dira datozen 10 urteetan medikuntza egiteko modua aldatuko dutenak. En los próximos 10 años van a cambiar la forma de hacer medicina. Berrikuntza gehienak big daten eskutik datoz eta mugaz gaindiko lankidetza ezinbestekoa dela nabarmendu dute. En 100 kilómetros estamos todos haciendo cosas muy interesantes de las que no sabemos nada. Askotan 1 kilometroko tartean egiten diren gauza interesanteen inguruan oso gutxi dakigu. Estamos en una colaboración científica. Elkarlan zientifikoa oso interesantea da osasun arloan. Congresos, reuniones científicas. Horrelako 6 enpresa daude eta onkologikoak ere parte hartzen du. Erradioterapiako tekniketan jada ekarpenak egin zituzten Baionako ospitalean eta hegoaldeko eta iparraldeko osasun sistemen ezberdintasunak ezagutzeko parada dute bata besteengandik ikasteko. Inside Out erakusketa Didam aretoan. Pointe Vue Street Artaren jaialdiaren kari, bertan parte hartu izan duten artisten lanekin. Azken 5 edizioetan izan ditugun artisten lanak, deik egindakoa esaterako ikusiko dugu, munduko onena izendatu zuten 2017an. Et tout ce parcours des 5 années avec tous les artistes qu'on a reçus. Eraikinetako hormetan ikusi ohi ditugu artista hauen obrak, baina aitzinetik lanainitz egiten dute euren atelierretan. 2017tik Space Junk zentroak sustaturik, Baiona Irezabaleko galeria bilakatu da, eta obra batetik bestera bisitak idatuen bidez, hiria beste molde batez ezagutu daiteke. Arte urbanoaren garrantzia gora ipatu nahi dugu Baiona, galduezineko plaza bilakatu da jada nazioarte mailan street art artistentzat. Kontzertuak, atelierrak, artistak zuzenean ikusteko parada eta bar. Taken madrildarra esaterako, Dona Paleun izan da ikasleekin elkarlanean, baita erresidentzia artistiko batean ere. O no hacer un mural que llame demasiado la atención. Nire murala ingurugiroan ongi egokitzea nahi du, horregatik tokiko animaliekin eta kolore hauekin egiten dutelan. Con animales de la zona, con este tipo de paleta de color. Festivalarekin batera erakusketa hau azaroaren 14 arte izanen da ikusgai Baionako Didam aretoan. Eta irudi hauekin amaituko dugu gaurko saioa ikusentzuleok bihar arte.